Asier Barandiaranek egile nafarren euskal literaturaren antologia liburua argitaratu du Elkar argitaletxearen eskutik. Eta hemen daukagu hura aurkezteko. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta ongi etorri. Eskerrik asko. Bueno, konta iguzu, ze aurkituko dugu liburu honetan? Bueno, liburu hau antologia bat da, eta beraz, hemen Nafarroan edo Nafarroko egileek egindako euskal literaturaren antologia bat da, eta beraz, Nafarroko egileen testuen aukeraketa bat, azken finean, ez? Saiatu gara, ahalik eta ikuspegi zabalagoa ematen, eta baita ere, produzitutako testuen aukeraketan saiatu gara, kalitate literarioari erreparatzen, ez? Eta horixe da, topatuko duguna, ez? Zehatzago esan da nahi izatera, badago sarrera bat, pixka bat ikuspegi orokorra ematen duena, eta gero, egin den egile bakoitzaren halako bibliografia bat eskainiko da, hau da, egilearen inguruko datu biografikoak, baina baita ere lotuta produzitu zuen horrekin, eta gero, egile horren zenbait testu antologiko eskaintzen dira, eta saiatu gara testu antologiko horiek gaur egungo irakurleak irakur ditzan, esan nahi dute saiatu gara bizkat azalpentxo bat ematen, horri azpikoarren bat sartzen, eta hori da, gutxi gora bera topatuko duguna. Eta aukeraketa bat egin alda? Aukeraketa bat holan irakurtzerakoan. Holako liburuak ez dira zertan holan hasieratik eta bukaerarainoko irakurtzekoak, ez? Orduan, irakurtzerakoan, norberak egin dezake aukeraketa bat, interesaren inguruan, interesaren arabera, eta aukeratzen aldu alako, ez dakitzen bagarren mendeko egile bat, eta zer idatzi zuen, nola idazten zuen, zer nolako gaiak jorratzen zituen, eta zer nolako literatura egiten zen orduan, ez? Orduan, hori norberaren gustuaren arabera, eta baita ere konsultaren bat edo beste egiteko, egileari buruz, eta hori da, irakurlearen esku geratzen da. Eta nondik hasten da, ze garaitik Bernard Etxeparetik edo? Bai, hori da, sarreran egiten dugu halako aipamentxoren bat edo beste, lehenengo euskarazko liburua sortu edo idatzi baino aurreko garaiaz, ez? Ze badago lan gauza solteren bat euskaraz idatzitakoa Nafarroan, ez? Baina, berez, euskaraz idatzi den lehenengo liburua da, hain zuzen ere, Nafar batena, Nafarroa bereko egile bat, Bernard Etxepare, esan duzu moduan, eta euskal literatura, egile nafar batengandik agertu zen munduan. Eta hori da, liburu honen abiapuntua, eta gero egiten dugu halako ibilbide bat 19. Mendea bukatu arte, ez? Eta orduan pasatzen gara, izenburuan jartzen dugu Erdi Arotik errenazimentura eta romantizismoa. Hau da, berez euskaraz idatzetako lehenengo liburua, Lingue Vascono Primitie, etzan Erdi Aron argitaratu, baina hori liburu hori eta gerora etorriko ziren zenbait produkziok bazeukaten Erdi Aroko halako eragin bat, eta baita ere errenazimentuko eragin bat, ez? Orduan egiten dugu ibilbide hori, eta esan bezala, llegatzen gara 19. Mendea bukatu arte, ez? Eta, horra agertuko dira, hainbat egile, hainbat testu mota, hainbat testu, irakurlearen esku uzten ditugunak. Esan daiteke liburu honek hartzen duela ere euskara beraren evoluzioaren, erregistro bat dela, ez? Bai. Erdi Arotik. Bai, hori da, testigantza bat da, ez? Euskararen testigantza bat, eta baita ere, hemen
Nafarroan, nahi baduzu, garatu zen, alako sistema literario-kultural baten testigantza ere bada, ez? Oso egoera prekarioetan bizi izan dena, baina nolabaiteko jarraipena eta existentzia izan zuena eta izan duena zenbait mendetan, ez? Eta horren testigantza ere bada, eta nik uste dut interesgarria zela horren berri ematea, ez? Izan ere, Euskal Herria bere osotasunean kontuan hartzen badugu, esan dezakegu kulturari dagokionez edo euskal literaturaren sistemari dagokionez ez dagoela halako sistema bakar bat, nire ustez badira sistema baino gehiago, ez? Hau da, beste azpisistema batzuk daude, eta azpisistema horietako bat da Nafarroakoa, eta, zerbait, ekarpen bat egiten diona sistema handi horri, ez? Eta kasu honetan, hori, egile Nafarren lanak hartzen dira. Nafarroan zentratu zarete. Bai, hori da. Egile Nafarren euskal literaturaren zera bat da, antologia bat da. Hasieratik hori izan zen irizpidea. Esan behar da, egile Nafar horien barruan sartu ditugula Nafarroa bereko egileak, hasierako liburuki honetan, eta hurrengoetan ere irizpide berari eutxiko diogu, ez? Egile Nafarrak izango dira, eta hori egin beharreko gauza bat zen egia da, egia esan. Esan nahi dut, ez zegoen eginda egile Nafarren euskal literaturaren antologiarik, zegoen eginda egile Nafarren literaturaren antologia bat, duela zenbait urte, baina, bertan egile Nafarrek, euskeraz idazten zuten egile Nafarrek oso presentzia askasa zuten, edo hutsaren parekoa kasi-kasi, orduan beharrezkoa zen horrelako lan bat egitea. Eta egin eta gero, 19. mendearen amaiera arte, zenolako bilakera izan du hemen Nafarroan euskal literaturak? Izan du bilakaera bat, interesgarria alde batetik. Ekarpen interesgarriak egin izan direlako, beti ere, ez dakit, batzuen gustukoa ez da terminoa, da periferia, ez? Euskal Herrien periferian dago nolabait, Nafarroan egiten den euskal literatura, baina periferia horretatik hainbat ekarpen interesgarri egiten dira, eta hainbat ekarpen original egiten dira, ez? Eta batzutan pisu handiko ekarpenak dira. Hartzen badugu adibidez, Axularren Gero liburua, hori ekarpen izugarria, eta, kasi-kasi, nahiz eta periferiatik egindako ekarpen bat izan, kasi-kasi erdigunea hartzen du, ez? Orduan, beti ez bakarrik euskal literatura sistema, beste literatura sistemetan beti periferietatik hainbat nobedade eta hainbat ekarpen original egiten dira, eta honetan ere bai. Eta lehen aipatu duzu, hurrengoak, orduan jarraipen bat izango du, hau hasiera bakarrik ez da? Bai. Hau da proiektu baten hasiera, esan nahi dute, lehenengo alea atera da, eta lehenengo ale honetan, hori, literaturaren sorreatik eta 19. mendea bukatu arte, hartu dugu kontuan, baina etorriko dira beste 3 ale. Behar bada, hau baino potoloagoak, mardulagoak. 20. mendetik aurrera, Nafarroan egiten den euskal literatura, nolabait, bultzada izaten du. Handiago bilakatzen da, oparoagoa bilakatzen da, eta sartzen da, 20. mendean zehar egon ziren eta egon diren zenbait mugimendu batzuen barruan, ez? Eta, mugimendu horien olatuak aprobetsatuz, joango dira aurrera eta ekarpena areagotu egingo da, eta beraz, hemendik aurrera, esan bezala, espero dugu beste 3 ale ateratzea,
bi ale, 3 horietatik 2 izango dira 20. mendea kubritzeko edo, hau da, hurrengo alea izango litzateke 1900 urtetik hasita eta 1975 urtera arte, gero, hurrengoa, hau da, 3. izango litzateke. 75, bueno, frankismo garaia zela eta... Bai, baliatu dugu hitzaki hori, hori, 2. alearen bukaera zeratzeko, ez, bueno, horri bukaera emateko, bueno, literatura egiteko baldintzak eta egoerak desberdinak izan zirelako, eta harrezkeroztik euskal literatura egiteko egoera aldatu zelako, ez? Beraz, 20. mendeari 3. alea eskainiko diogu, 1975-etik hasi eta mendea bukatu arte, bueno, eta 4. alea izango litzateke 21. mendea. Nahiko berezia ere badena, eta hori da, gure asmoa. Gero, ateratzen direnean irakurriko dugu, baina nola ikusten duzu gaur egun egile nafarren hori, literaturaren egoera? Bueno, gaur egun, bueno, Euskal Herrian orohar gertatzen den moduan, egile on asko daude, sistema nolabait egonkortu egin da, edo antzinako denboretatik edo denborekin konparatzen badugu, bueno, nolabaiteko egonkortasun, heldutasun aro batera heldu gara, hainbat gauza interesgarri produzitzen dira, eta berriro ere Nafarroatik beti ekarpen original eta nobedosoak egiten dira. Ez bakarrik literaturaren estetikatik, soilik, ez bada baita ere gaiei eusteko edo ikuspegi berriak emateko tenorean badago desberdintasun bat edo originaltasun bat, ez, hemen Nafarroan. Eta, bueno, sistemak jarraitzen du nolabait prekario izaten, baina aspaldiko garaiekin konparatzen badugu askoz egoera osasungarriagoan dago, ez? Eta, bueno, gutxi gorabehera lerro honditan hori da. Nola hasi zineten proiektuarekin? Nola? Bueno, esan behar da, hau, Nafarroko gobernuko Bienako Printze erakundearen ekimen bat izan zen, iniziatiba bat izan zen, momentu jakin batean ikusi zutelako, bueno, horrelako antologia baten beharra zegoelako eginda, eta, bueno, saiatu ziren holan hasteko arduradun bat bilatzen, koordinatzaile bat bilatzen, eta, bueno, ni aurkitu ninduten, eta, bueno, oso gustora, erantzun nien baietz, eta, bueno, kontua da, honelako proiektu bat aurrera ateratzeko behar dela osatu halako talde bat, ez? Eta, bueno, lehenengo alerako osatu dugu talde bat, eta 2. alako jada talde hori askoz handiagoa da, ez? Bueno, lehenengo alean adibidez badago egile japoniar bat, euskalduna, Sho Akio, bueno, egin duena egile baten antologia eta hori, ez? Baina, gero badira beste bi egile, beste, bueno, zera, ez? Beste bi antologia egile daude, beste egile batzuen antologia egiten dutenak, ez? Eta, bueno, ja bide batez komentatu nahi nuen, ez zuzen ere, beste laguntzaile horiek direla Laida ikerketa taldeko kideak. Ni bertako kidea ere banaiz. Da ikerketa talde bat euskal literatura eta identitatea aztertzen dituena, eta bueno, 2. aleko kolaboratzaileen erdia baino gehiago gara baita ere talde horretakoak, Laida ikerketa taldekoak, baina, bueno, ditugu beste gonbidatu batzuk, nahiko ekarpen interesgarri egin dezaketenak, eta, bueno, nik uste dut, talde polita, osatu dugula hurrengo alerako.
Eta kasu honetan, hemen daukagula emaitza, ze nolako prozesua izan zen, ikerketa lan handia egin zenuten edo nola gauzatu zen? Bueno, lehenengo eta bain diseinatu behar zen, ez? Nondik nora joango ginen, zenolako aukerak eta egingo genuen, eta, bueno, horren arabera, kolaboratzaileren bat edo beste bilatu, ez? Gero beste pauso bat egin behar zena zen, bueno, guk aukeratu ditugun egileen halako biobibliografia bat, ez? Arestian aipatu duguna, halako soslai bat egilearena, non bere ekarpen literarioak komentatzen diren, eta bueno, hori modu zehatz eta ulerterraz batean idaztea zen kontua, ez? Eta, bueno, gero urrengo posua izango zen, hori ez, testuan aukeraketa. Dagoeneko, testu hauek guztiak zeuden holan argitaratuta, ez, bueno, argitalpen desberdinetan, ez, batzuk paper formatuan bakarrik, beste batzuk paper formatuan eta online ere bazeuden, eta orduan, bueno, horien aukeraketa egin behar zen, kasu batzuetan, bueno, zenbait gaur egungo irakurleak hobeto uler dezan, zenbait ohar, erantzi, ez? Hori izan zen beste zera bat, egin beharreko bat, eta, bueno, esan behar da, ez dela izan halako lan filologiko, kritiko zorroz bat, ez bada, bueno, gure helburua zen nolabait, bueno, urreratzea, hurbiltzea, bueno, Nafarren euskal literatura gaur egungo irakurleari. Bai, edonorri zuzenduta dago orduan? Bai, printzipioz bai. Bai, edonorentzat dago zuzenduta. Nik uste dute testuak daudela irakurtzeko moduan, jakina, euskaraz jakin behar da, ez? Pizkat nolabaiteko ideia esateko, baina, bueno, askotan badiotzut, ez? Badaude horri azpiko salpenak, igual halako adierazpen zaharkitu bat agertzen bada, edo halako adizki bat oso lokala dena, eta, bueno, edo ezaugarri linguistiko bat oso lokala denean, bueno, batzutan jarri izan dugu halako azalpentso bat, baina horrekin nahikoa da. Naiz eta taldeak osatzen duzuen zure kasuan euskal filologoa zara eta ibilbide luzea duzu ere unibertsitateko irakaslea zara, katedraren buru izan zara ere euskal katedrarena, ez? Nafarroako unibertsitatearena. Bai, bertako koordinatzailea izan nintzen, ez? Euskal Hizkuntza eta Kultura Katedrako koordinatzailea, eta bai, bertan parte hartzen dugunok, bai, baukagu ibilbidetxo bat, eta, bueno, horrelako gauzak egiteko prest gaude, pentsatu, bai. Eta orduan hori, orain hau dendetan salgai dagoeneko? Bai, nik dakidala, baiz ez, Iruñeko hainbat liburu dendetan dago lortzeko moduan, ez, gero, Bianoko printzea erakundea ere arduratzen da, zera ez, eskatuz gero liburuak bidaltzeaz, eta bueno, hori da. Eta hurrengoetarako horren berri izango dugu, orain prestakuntza prozesuan zaudete. Hori da, bigarren alea ari gara bukatzen, eta espero dugu, erotorriko da maketazio prozesu luze hori, baina, bueno, bai, jakitera emango dugu, ateratzen denean, gure erronka, ia betetzen den da, bueno, Durangoko liburua azokarako preste izatea. Abendurako. Hori da, modu horretan, bueno, lehenengo alea, aurreko Durangoako azokan ateratzena gehi bigarrena ere egongo lirateke, eta, bueno, ia lortzen dugu. Bai, bueno, zuentzat ere, lehen esan duguna, aberasgarria izango da taldean, sortu zuen taldean lan egitea, ez? Bai, duda barik.
interesgarria, aberasgarria, eta bueno, baita ere, zenbait kasutan, kolaboratzaile batzuendako da halako aukera bat, baita ere, lan interesgarriak egiteko. Orain goratzen naiz, kolaboratzaileetako bati komentatu nion egiteko baten, antologia, hau da, biobibliografia gehi testuen aukeraketa, eta nekien bere aurri dezala egile hori, ez? Eta, orduan izan zidan, eta oso pozik izan duelako bere aurri, bere familiko pertsona horren antologia egiteko, eta horrelako aukerak ematen ditu, horrelako lan batek. Primeran, oso interesgarria ematen du, eta hortxe daukagu, eta hurrengoan bidean. Bidean. Mila esker etortzeagatik. Zuri, gonbidatzagetik. Eta hurrengora arte. Hurrengo arte.